Arratsalde on dizuela eta ongi etorri hemen igandero bezala gure tartera, Eusko Ikaskuntzaren tarte honetara, Onda Baskaren sintonian, ohikoa den moduan, maiatzaren 22 den honetan ere solasaldi interesgarri batekin gatozkizue. Datozen maiatzaren 28an eta ekainaren 4an, dantza soltearen inguruko jardunaldiak ospatuko dira Eibarren, Eusko Ikaskuntzak antolatutakoak, eta horrexegatik jardunaldi hauek aitzakita hartuta, dantza solteari eskainiko diogu gure gaurko tartea. Solasaldi interesgarri hau egiteko, hementxe dauzkagu gurekin bi gonbidatu. Alde batetik, gurekin da Onda Baskako estudiotan, Jose Ignacio Ansorena, arratsaldeon. Bueno, Jose Ignacio besteak beste, Donostian mututako txistulari, lehenengo txistulari bakarkakoen lehiaketa erazi zuen, 1979 urtean. Donostiako txistulari taldeko zuzendaritza eta bertako kontserbatorioko nagusiko, txistu katedra ere lortu zuen oposizioz, eta talde horrekin gainera lehiaketa garrantzitsutara jo, eta jo bakarrik ez, denetan lehenengo saria lortu zuen. Txistuaren finkakuntzaren aldetik, teknikaren ikerkuntza eta pedagogiaren bidetik eman ditu ahalegina handienak, eta horren ondorioz txistu gozoa izeneko metodoa eman zuen argitara lautomotan, errepertorioa zabaltzeko ere lan ugari egin ditu, eta gehienak txistulari aldizkarian argitaratu dira, gainera zenbait urtez aldizkari hortako zuzenari ere aritu zen. Eta, esan barra dago, disko eta grabazio ugari ere eman ditula argitara, bakarka edo eraguzietako talde eta laguntzaileekin. Asko eta asko ezagutuko duzue, Jose Ignacio Ansorena baita ere, noski, Txiremir eta Txibiton Euskal Paiazo irukote ezagunaren apartaia izateagatik. Arratsaldeon, Jose Ignacio. Eta beste alde batetik, gurekin da, kasu honetan telefonoaren bestaldean, Carlos Sánchez Ekiza, aipatutako jardunalitako batzorde zientifikoaren kide, eta gainera momentu honetan irakaskuntzan eta ikerkuntzan zentratzen da bere lana, geografia eta historian lizentziaduna, eta musikologian diplomatua eta musikologian doktorea da, txistularien historiari buruzko tesi batekin, eta horren fruitua, beste lan batzuen artean, bere liburua. Txuntxuneroak, narratibas, identidades e ideologías de la historia de los txistularis izenekoa argitaratu berri dena. Eta gainera egun musika historia irakaslea da Euskal Herriko Unibertsitatean. Arratsaldeon, Carlos. Kaixo, arratsaldeon. Bueno, ikusi ez duenez, hemen gure bi gonbidatuek, asko dakite, gai honen inguruan, eta lehenik eta behin aipatu nahi nuke, lehen aipatu dugu, ez, maiatzaren 28 eta ekainaren 4an ospatuko dira Eibarren Eusko Ikaskuntzak antolatutako dantza soltearen jardunaldiak, eta Carlos, zu jardunaldietako batzorde, zientifikoaren kide zarenez, aipatu iguzu pixka bat, esplikatu iguzu, zer aurkituko dugun jardunaldi hauetan? Bueno, izenburuak aski argi adierazten du, ez? Eguneroko gauza da, nolabait dantza soltea, baina agian horregatik agian jendeak gutxi dakien edo jende askok gutxi daki hortaz. Ez badago gaur egun ideia irudi bat oso estereotipatua dantza soltei buruz, eta azken urteotan bagertu dira, egin dira ikerketa batzuk, egiten ari dira momentu honetan beste ikerketa batzuk horretaz, eta iruditu zitzaigun oso gai egokia izan zitekeela jardunaldi bat antolatzeko, bai Euskal Herriari buruz eta bai beste egia esan da gure ondoan edo gutik gertu dauden beste lurralde batzetako jendearekin mintzatzeko bai. Informazio bizko bat ematen bai duzu, ez da programaren informazioa, ze jardunaldi burutuko diren? Bi egunetan banatuta daude, biak larun batak dira, maiatzaren 28an eta ekainaren 4an, eta batetik, antolakuntza da jardunaldi zientifiko batena, zentzu horretan esan nahi dut, batetik baditugu ponentzia batzuk, eta hor parte hartuko dute aditu batzuek, bai Euskal Herrikoek, Iñaki Irigoyenek, Jose Ignacio Ansorenak, hemen dugunak ere, eta gero Valladolid, Asturiasko, Extremadurako, leku batzuetako, leku ezberdinetako jendea, eta badira baita komunikazio batzuk, motzagoak eta nolabait ikerlariek, gaur eguneko ikerlariek bidalita. Jardunaldi honen helburuak zentzu dira, Carlos? Lehen esan dudana, ez? Badirudi, denok ezagutzen ditugula oso ongi, dantza solte horiek, eguneroko gauza dira, jaiotatik ikusi ditugu, dantzatu dugu ziur aski askotan, baina ikuspuntu berri batzuk ere agertzeko, eta gure artean, mintzatzeko, gure artean eta jakina nahi duen guztiarekin, ez interesatu eta dagoen jende guztiarekin.
Carlos, jardunaldi hauen txostenak edo ondorioak bilduko dira, biltzekotan nun bilduko dira, argitaratuko dira, edo... Bai, ziur aski argitaratuko dira, kargaratuko dira, bai, printzipioz eusik askuntzak hori egiten du, normalean, baina guztiekin, eta hau ere suposatzen dut, Gentil Baratz aldizkarian agertuko direla, folklore saileko aldizkarian. Bueno, berritzara zimarratuko dugu, maiatzaren 28an eta ekainaren 4an izango direla, Eibarren, zehazki nun? Kulturetxea, begiratzen nahi nez, barkatu izena, baina kulturetxea da. Eibarko kulturetxean, beraz. Portaldea kulturetxea, bai. Maiatzaren 28an eta ekainaren 4an, zenzu biak larun bata dela, ez? Bai, larun bat goizian, biak. Oso ondo, Carlos, eskerrik asko, gurekin egotagatik, ez dugu denbora gehiago kenduko. Hori da. Eta, mila esker informazioa batik, eta, tarte honetan parte harteatik. Vale, esker mile zuei. Gerate. Agur. Tira, hortxe entuin dugu Carlos Sánchez Ekizaren hitzak, gogoratu dezagun, jardunaldi hauetako batzorde zientifikoaren kide dela, eta, jakin ezazuen, datuzen maiatzaren 28an eta ekainaren 4an, berriz errepikatuko dugu, dantzasonteari buruzko jardunaldi interesgarriak izango dira, Eibarko kulturetxean. Besterik gabe, Carlos agurtuta, hemen txadoko gurekin lehen esan bezala, Jose Ignacio Ansolena, eta, honekin ja pixka bat jardunaldi hauek alde batera utzi eta dantza solteari buruz hitz egingo du. Eta, printzipioz, dantza mota ezberdinak Euskal Herrian pixka bat situa gaitezen ez, jende askoak ez baitu jakingo zehazki zer den dantza soltea. Eta, dantza mota ezberdinei buruz hitz egingo du, lehenbizi. Euskal Herrian dauden dantza mota ezberdinei buruz. Hainbeste daude, orduan, tarte guztia pasako zaigu. Nik zait, zenbat diran, eta zenbat tankera diran, hola, baina hainbeste dantza ritual asko daude, espata dantzak, eta tinkera hartakoak, alako egun berezietan egiten direnak, soka dantzak, edo dantza sokak ere asko daude, dirala ingurutxoak, dirala giza dantzak, hemen aurrezko esaten dana, eta bestelako dantzak ere, tankera askotakoak, horai dantzak, edo joku dantzak, betire garai batean gazte galaiak bere habilitate guzteko egiten ziranak, dirala makilekin, espatakin, beste brokelekin, edo zein usaio darkoekin, habilitate guzteko dantza mota asko daude, eta bestelako sorteak ere bai, oso famatu da Durangaldeko dantzari dantza, dantza asko daude, normalean, egia esan, euskal kulturan, ez dakit dantzak, beste lekutan baino gehiago, importantzia gehiago izan duen, baino egia da, oso ere mutxikian dantza kontraste eta variazio handia daudela. Tradizio handia dago, ez hemen? Bai, Lapurdin dantza oso edarra daude, dela bertako karnabalak, musiko guztiak, beste xuberoan, maskaradarekin, Nafarroan, Nafarroa altxori izugarria da, eta kontraste izugarria daudenak, lesakatik hasita eta bertako San Fermin egunean egiten diran zubigaineko eta bar, edo, ez hainbeste dira, solteko dantzak aldiz, badira, beste gauza bat, ez? Eta berbada, geure buruari, hasi beharko genduke galdetzen, zer dan solteko dantza? Zer dan, eta ni bintzatu, hoxe egiten dion nire buruari, zer dan solteko dantza, eta, nik uste konzeptu hori sortzen dela oposizioz. Alegia, dantza lotuarekiko oposizioz. Eta noiz sortzen dira konzeptu hori, noiz sortzen da oposizio hori? Esango nuke 19. mendearen amaieran, 20. mendearen hasieran. Ordu arte, esate baterako, gaur egun jendeak dantzari ez dio inbesteko importantzia ematen, baina kontuan hartu behar dugu, mendetan barrena izugarrizko importantzia eman zaiola, beti ere botereak izan dulako gogo handia herrixea kontrolatzeko. Eta dantzak, emozioak eta jende xearen gogoak eta mugitzen zituen ez, orduan aukera ematen zuen askotan matxinadak eta diskarrak sortzeko eta kontrolatzeko, eta orduan altorratik moralistak, botere eklesiastikotik eta bestelako lekutik, beti ere botere aldetik, beti onda kezka handia, zer egiten duten. Orduan, badakigu 18. mendearen amaieran eta 19. mendearen hasiera eta aurrea xago ere, dantza lotua ez zitzaila burutik pasatu ere egiten.
ez da aipatzen ino, baina hor bestelako kezka zeuden. Esaterako lehen esan dituten zera dantza soka horiek, orduan asko iten ziren, erromeria guztietan, hor kezka zegoen, ja eskua ukitzea ere gehiagizko otezan, eta orduan jarri izan pañueloen kontua. Gaur egun ikusten ditugu aurreskuetan, herrietako aurreskuetan, aurresku zeremonialetan, nola iten baita gaur egun, San Juan bezpera eta horrelakoetan, nola, pañuelo jartzen duten, neskak mutilari ematen dio, mutila neskari, eta bar, baina horren jatorria hoxe da, molestak esaten zuten, ukitzea zala, tentazio handia eta horren, ez ukitzearen, ez gaur egun, barregarri iruditzen bazaigu ere, pues holako xatzen kontua, eta Mixolarik eta liburu mordoska idatzi dute honen inguruan, batzuk benetan, esate baterako Markinako Karmelita batek idatzitakoa, Fray Bartolomé, Santa Teresa idatzitakoa, gaur egun oso liburu divertigarria da. Oso liburu, ez zaigulako burutik ere pasatzen ematen du, ez egite El Día de la Bestia, Ales de la Iglesiaren pelikula, tipo horretako, ¿sabes? Bueno, baina, ze okurrentzia ditu tiponek, ez? Karikatura bada. Baina horretik esaten dut, gara igortzan ez. Noi sortzen da dantza soltea. Dantza soltea sortzen da 19. mendearen amaieran eta 20. hasieran. Eta zeratik, orduan hainbeste dantza sortu daia, 19. mendean barrena Europatik etorri dira dantza asko, balsa, aurrenekoa ziurazkin nun, hori saloietan dantzatzen zen, baina kalere pasatu zen. Gizonezkoak emakume heldu egiten zuen. Eta gero bestelako horrelako beste batzuk etorriko dira, mazurkak, polka izan zen, 19. mendiaren erdian, polkak, izan zen, hurakan bat bezala. Europa osoa korritu zuen, eta mundu guztia erotu iten zen polka dantzatzen, gauza guzti polkan izena jartzen zioten, el café la polka. El año la polka, izan zen, 1850 inguruan edo, egia da, polka oso bizia dala, oso ritmo erakargarria daukala, gure folkloren ere polka asko geratu dira, lehen ipatu Luzaide eta bertako inautzerie, holaxe, hane polka asko antzatzen dira oso errak, eta hori baltza, redoba, mazurka, ja, azten dira dantza batzuk sortzen, nun mutilak edo gizonak emakumea heldu egiten duen. Eta lehendik, pentsatu zekezka zeuskaten batzuk, oinik ere asko gehiago. Orduan, Euskal Herrian bereziki, beste lekutan ere antzeko kezka dongo zen, baina Euskal Herrian gertatu zen fenomeno berezi bat, 19. mendean amaieran. Izan zen, abertzaletasunaren sorrera. Eta abertzaletasunaren sorrerak, suposatu zituen gauza asko, alderdi askotatik, moralidade aldetik lerratu zen oso moralidade elizkoiarekin, eta orduan egin zuen alde dantza soltearen alde izugarri. Dantza soltearen alde, eta horrek markatzen du pixkat inflexio puntua nun bere izten azten dan euskal solteko dantza eta beste eskualdetan egiten dana. Ordu arte nahiko antzeko zen. Guadakigu 19. mendean, 1827an, ja iztuetak kontatzen du, harina, bizkai dantza esaten zion, baina nola dantzatzen zen asko Bizkaian, buskan gutxiago, baina itzortzen du egin egiten dala, fandangoa egiten dala, fandangoa ez dator beste polkatu egiten bezala Europatik, baizik eta hegoaldetik dator, Andaluzia aldetik, baina fandangoan ez da lotuta egiten. Fandangoa da, dantza beroa, hegoaldekoa, egiten dute, zera, hainbat imintzio erotiko, batek beste berekideari, imintzio erotiko asko bai, baina ez du heltzen, ez da? Ez dago kontakturik. Ez dago kontakturik, ez dago ez. Kontaktua non beratzen da, begira da. Kontaktu fisiko hori, ez? Bai. Badaude testigantzak, bidaiariak etortzen ziren, hemendik etortzen ziren bidaiariak, eta etortzen dute, fandangoa zela izugarri erotikoa. Naiz eta ukitu ez. Baina oso keinu lizunak egiten zizkioten elkarri, azken batean da, fandangoa da, jatorriz, Andaluzian sortzen dan dantzari da, galanteo dantza bat. Nola, animaliak galanteo dantza egiten dituzte, listorrak, erleak, eta arra ibiltzen da, emearen inguruan, bueltaka, eta hori, exhibizio egiten da. Alako exhibizio bat, eta, arra batzeko,
eta hori zoologoak eta biologoak eta zientifiko askok aztertu dituzte dantza horiek nolakoak diren, antzeko zerbait bikotean, badakigu, zuzenean ezin joan bikotekidea dengana eta horren bueltaka, baina imintzioak eginez. Pentsa, bada testu bat oso graziosua, non Giacomo Casanova, oso famatua historian, famatu bintzat oso gizon amorantasko izan zituna, eta oso makumezalea, berak bere memorietan kontatzen du, ikusi zula fandangoa, Madrilen, eta harrituta geratu zala, kasi eskandalizatuta, zein dantza lizuna zen. Horren bezala, jontxo, ura gehiatu bazen horrela. Hori izan baduz? Hori izan badu berak, ze izango da. Baina hori, hegoaldekoa. Eta, kontuan horretik lehen hausen detko. Kostaite zaigu pentsatzea, zei garrantzizukan dantza garai horretan. Baina dantza, kontratu batetik, herriaren diversio zen, eta dantzaren bitartez, oldartu iten zen herria, suspertu iten zen, gaur egun futbolarekin bezala esan dezagun, orduan, ojo, ibili bat zen, agintariak beti erreparu iten zioten, gertatzen den hemen, eta gero dantza zen, teatroaren osagai nagusietako bat. Orduan, teatroa oso errotuta zegoen, ez gaur egun bezala. Teatroa zen, egungo telebista esan dezagun. Jende guztia joten zen teatrotara, teatroaren inguruan gauza asko gertatzen ziren. Eta teatroaren osagai nagusietako bat dantza zen. Eta un teatroan dantza asko egiten zen, eta fandangoa teatroan egin zen, izugarria. Asko ze erotikoagoa, ez? Badirudi, iparraldea etorrita, nik ez dakit, kultura beste modu batekoa delako, zagoa delako, fandangoa pixka bat indar erotikorik galtzen joan zala. Oztu, ez? Ozten joan zala, eta egia da, hor nazpile badaukagu. Hemen iparraldean egiten dianak, dikilago dira, jota eta fandakun artean ez da berizketa garbi, eta ez da horren erotikoak. Bidaiari guztiak, emberetik gara mendean hori, Alemaniatik, Italiatik, Frantziatik, pasatako guztiak, eta peninsula korrituzten guztiak, hor noitu ondia zen bere memoriak edo bero itzapena jartzea, denak esaten dute hori. Iparraldeko fandangoak ez zirela egoaldekoa bezain bero eta bezain likitz edo lizun. Horren hotzagoa ziren. Eta zertan oinarretu daiteke hori azaltzeko? Nik ez dakit kultura ezberdinak, izateko modu ezberdinak, agien, elizak indar gutxiago ez duzte, nitzak atrebituko esaten, baina gutxiago bazala bai. Ez zeukatela Humboldtek esaten du, ez daukala horren tankera lubrikoa, hemengo fandangoak edo ijitue batez ere egiten dutena, ez? Eta hori fandango aldetik, ez da, betik dator, bezala. Gero, dantza soltearen beste osagarria da, gaur egun zaten duguna, harina, eta hori dator kontradantzatik. Kontradantza, berezia da, kontradantza, dator country dance, alegia nekazarien dantza. Zergatik nekazarien dantza, dauzka, fandangoaren aurrean ezaugarri desberdinak batetik erritmo aldean. Fandangoa da irunakako ritmoa esan dezagun, irunakakoa miskat berezia, baina irunakakoa, eta kontradantza binakakoa. Alegia, tun, tututun, tun, tututun, tututun, tun, tun, tututun, tututun. Aire hori beti fandangoaren da, tun, tututun, tututun, tun, tun. Eta kontradantza da, pum, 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 gaur egungo rokarena, tontoenak ere, bedarri gutxiena daukatenak ere, dantzatzeko mokuak. Horretik da, esan dezagun, erritmo bulgarra. Eta hortik, country dantza, kultur gutxiko jendeak, dantzan ere zer gutxi zekienak, hori dantzatzea zeugaten. Pum, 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 country dantz. Kontradantzak, orduan, beraz, inglesetik eratorritako itzulpen eskaxa, ez da? Oso eskaxa, Ni beste hau zatuko zait, kontrantza esan ez kontra egiten. Erritmoaren kontra jutea, hori asko egingo lukete. Badu kontrantzak beste ezaugarri bat, fandangoa dan bezala galantio dantza, eta orduan berez jatorriz binakako egiten dan dantza da, country dantz gehiago egiten da talde honditan, hasiera batean. Talde honditan, hori nekazari guztiak harta, boroil batean, edo talde batean, eta dana batean. Eta arruntagoa. Gero kontradantzak izan du garapen izugarria kulturan, esate baterako, kontradantza Ameriketara joan zenean, Habanan, batez ere Habanan, horri datori zena gaitzat, hasitzaizkion, indiarren pum, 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 hasitzaizkion jartzen Afrikatik eratorritako sinkopat. Pum, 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 eta horren sortu zen
contradanza la manera de La Habana, esaten zioten hasi batean, edo habanera. Tutu. Gaur egun ezagutzen ditugun habanera guztiak, horretik beti askotan lotzen dira itsasgiroarekin, Ameriketara joan eta etorritako jendeak azitulako, ez? Eta horietatik daude leku guztitan. Oraindik kantatzen dira asko, folklorean asko, bilbainaretan pilo bat habanera dago, esaterako. Non dago? Herri bat dago, Torremolinos da, edo? Certamen internacional de habaneras, badago bat oso famatua, asko daude, Euskal Herrian kantatzen dira asko, ez? Jose Miguel Lenbatela, hoi habanera bada. Eta habanera edo kontrarantza horren inguruan sortzen da gaur egun harina esaten duguna. Harina, pixkan nazpila dago, baina bueno, fandango eta harina, hoi dia dantza sorteko bi aldaerak. Hoi, dantza sortearen barruan, sartu banetuzken, oski. Bai, bi dantza sorte nagusiak. Gero bakoitzan barruan, fandango esaten dugunean, gero terminologiare oso nazpilatua da, oso, alegia, jota esaten dugunean, euskal jota bat, zerta zaidea. Jota txapelketa dago, sartzen dira igual, fandangoa eta harina. Jota, termino esan zagun, generikoa da. Ja. Generikoa da. Maiko azpiatuta dago, horrez? Bai. Baina, esate baterako, gero beste maila batean, fandango eta jota, gauza desberdinak dira. Bintzat, txistularien repertorioan, fandangoa da koplarik gabekoa, eta jota kopla daukana. Hola egiten da Nafarroan, eta Euskal Herritik kanpo ere. Horri aldiz, tikitilariak esaten diote, fandangoari, fandango bai, baina guk jota esaten duguna, esaten diote, tikitia, leia, fandangoa ide bat, baina parte batean kopla daukana, kantatzeko edo, eta, harinarin alorrean ere, porru esaten diote, porru salda, kopla daukanari, eta beste harina, koplarik ez badauka, harina. Orduan, hor nazpila dago, inguruen arabera, eta hortan ez bakarrik baita gero ere nola dantzatzen den. Soltoko dantzak, izan du, 20. mendean oso garapen berezia. Lehenago esan dudan bezala, abertzaletasunak bultatu zuen, emana izan zion euskal tankera, da, gure kulturak baitura bezaugarriak, euskaldunak oso apustu zale izan gara, oso lehia zale, oso barri jasotza, aizkolaritza, eta indar fizikoko probak guztain zeskigu asko orduan, batetik hori bultatu zuten, abertzaletasun hasierako ark bultatu zuen, gure dantzazara sueltokoa ez lotua, orduan hori horren alde intzuten, eta, hori apaintzera joan ziren. Eta euskal kulturaren ezaugarri kontuan hartuta, sortu ziren txapelketan bitartez da hori fandango eta harina dantzatzeko manera bereziak. Zango izut, herrian, normalean, 3 pausotan dantzatzen dira, beti ara onazkoa, punteoa edo puntapioa, eta bueltak. Baina gero gerra inguruko urtetan, pixka lentxeago edo pixka geroxeago, dantza txukuntzeko mugimenduetan, saski-naski, gero ersoin katabar, 4. pauso bat asmatu zen. Eta horrek indarra izan zuen lekutan, Donostian esate baterako, 4. pausoa egiten da. Eta dantzari taldeak hori zabaldu dute, baina berez, jaten batzea, erromeri batea Arnion urtero egiten den erromerira, edo hainbat omeitara, herriak leku ginetan jarraitzen du 3 pausotan egiten. Eta batez ere, Bizkaian nekazarien inguruan 3 pauso egiten dira, Naparroan ere bai. Orduan, halako nazpila sortu da. Zaila da lege bat egitea, ez honi horrela etzen zaio, edo besteari horrela etzen zaio. Leku bakoitzean. Azkenean leku bakoitzean, ohiturak eta... Eta gero ere, esaten nahi, Juan, hori, txapelketa direla eta bihurtu da dantza bat, izugarri atletikoa. Izugarri atletikoa izateak bere arrisko handiak ere baditu. Alegia, herriak ezin du gehiagik dantzatu. 80 urteetako persona batek nola dantzatuko du tankera hortako fandango bixia. Eta gaina eskatzen zaiguna besoak goian eukitzea. Nik badu gogoan, umean nintzanean, Donostiko Konstituzio plazan jaia naizela, nola dantzatzen zan plazan. Eta orduan,
urte askotako persona dantzatzen zuten, bereziki akordatzen naiz, nola dantzatzen zuten, kaitik zetozen emakume, potoloska, ederrak, eta 60 urtekoak, eta beste patxar batekin dantzatzen zuten, apenas mugimendu gutxi iten zuten, baina grazia hundirekin, eta oso ukitu personala emanez, beti pikardia, imintzioak, hori bazan dantzatzeko manera bat, herriaren txatu egokia. Dantzari talden bitartez, eta indako nobait berrikuntza guztioen bitartez, hori esan da, kasi ukatu intzaio herriari parte hartu izatea. Eta horretxatik behar bada gaur egun, hainbeste sartzen ari dira musikoak eta tankera hortako dantzak, naizta hemen ez duten tradiziorik izan, ez nahi dut Mendebaldean, baina errexagoa dialako edadetuentzat, eta bueno, entzat, jende helduentzat, arratsalde oso bat pasatzea dantza horiekin, fandagotan harinetan bestela. Beraz, evoluzio hori, gai nola kalifikatuko zenuken? Ona izan da, txarra? Nik eno kalifikatuko, nik esan dut, hori dana aztertzea oso ederra da, ikusteko zenbat gauza nahazten diren herriaren bizitzan. Herriek bizitzan ez du sinplekeriarik onartzen. Baizik eta, bueno, jendeak nahi du bizitu, eguna pasa, gozatu, eta batzutan, batzutan ez beti badaude, nolabait herri bizitzan inzigitu nahi dutenak, eta batzutan arrakasta txiki bat beste lortzen dute, baina asko sueltuagoa da herriaren bizitza. Eta horren, danan azpilatu egiten du, da, bor dabil, gori, eta dantza soltea horrexen erakuslea da. Azkeneko 100 urtetan, Euskaldunak nola olgatu garen, kaletan, mendietan, orberietan, eta nola bait hartu dugun, baina zorrunbilu bat sartu dugun, zentrifugaduran, eta haze maitza, bitxia, baina bitxia ere bai, ez dago hilda, eta dantza soltean dantzatzen da, gaur egun antzinako kezka morali gabe, dantzatzen da, gozamenez. Eta, bezatik, garria da, hori, abertzaletasunako bultzatutako modelo hori ere, ez da alperrikako izan. Gaur egun oso talde erra dauzkagu, talde modernoak gure euskal tradizioko pausoak erabiltzen dituztenak, eta izugarrizko emaitza ederra egiten dute, zagit aukeran, kukai, eta bestelako talde asko, oinkari, binagona, talde asko daude, koreografiak eta izugarri espektakulo ederrak antolatzen dituztenak pauso horietan oinarrituta, eta benetan merezi dutenak. Kultura bat nola sortzen da? Elemento oso bariatuak, askotan kontrajarriak, danak lapikoan sartuta, egosten jarri, eta handik ateratzen da, marmitako zoragarria, hoxe da dantza soltea. Marmitako, osagai asko dituen marmitako zoragarria. Aipatu ditugu dantza soltean ezaugarri asko, baina jende garbi izan, noiz esan dezakegu dantza solte baten horrean gaudela. Ikusi dantza, esan, hau dantza soltea. Bueno, dantza soltea, nik uste... Ze baldintza bete behar ditu. Dantza soltea, noiz azten dan konzebitzen, dena gure dantza solteak bat zeuden. Baina noiz azten dan konzebitzen, bestearen kontralegia, 19. mendean amaieran, edo 20. hasieran, horren bait. Ziertu ezin dugu eran. Orduan ja, herrian badago kontzientzia. Dantza batzu dira solteak eta beste batzuk lotuak. Dantza alagarrau, dantza al suelto. Ameriketan, Ego Ameriketan, esaten du diote, alatrakau ere, bai, atrakau. Neskaltzea, atrakatzea. Baina kontzientzia hori orduan bi tankera ezberdinak dirala, bi klase ezberdinak, orduan bai sortzen da. 19. eta 20. mendeen arteko zubi edo pauso hortan. Eta baina hori ez bakarrik Euskal Herrian, hori beste lekuetan ere. Eta orduan txere azten da, abertzaletasunak hasierakoarek nola egiten duen dantza soltearen alde, azten da bere izten pixkana euskal solteko dantza. Bere izten, Asturiasen edo gaztelan egiten danarekin. Eta pixkana esan zakegu ja, gerra horretik ja mamituta dagola euskal solteko dantza. Alegia berizketa horrekin, fandango eta dina bere aldaera guztiekin, orduan ja dantzatuz mesuak gehiago igota, pauso bereziagoak, atletikoagoak, eta beste tankera bat emanez.
Bueno, aipatu dugulen zuk, Jason de Sorenak, emango dituzula hitzaldi bat, Ibarko jardunaldi horietan, la creación del baile al suelto vasco, ez? Izenekoa. Bueno, da izabaita horregatik baukazun. Bueno, oin esaten ez? Bai, hoxe da, hombre, betire, topaketa zientziko batean, datu gehiago zornitu beharra, testigantzak, eta beste, baina hoxe da, nik uste hori izatea dagoela. Hortarako zer gertatu da, bueno, nire momentu batean eskatu ziaten kolaborazioa dantzariak aldizkarirako, kukai taldeak ere fandangoaren inkurban eskatu zian zerbait eitea, eta prestatu un artikulo luze bat, ibilintzan galdezka, eta un artikulo luze xamarratea zen, eta hortik etorri da histori hori, bueno, kezka pixka bat sortu da nobait hori, dantza solten ondik datorren. Eta egia esan da, oso guztu ibilintzan galdezka, garai bateko dantzariei. Jende oso zarra, asko, eta nola dantzatzen zuten, nola zuten dantzatzen, non ikasi zuten, zeinen bitartez, eta hori ikusten da, hori. 20. mendeko lehendabiziko 36 urtetan, EAJaren inguruan zebilen jendeak egin zuela euskal kulturaren piztutzeko alegin handi bat egin zutela, hortik datoritzen hori, euskal pizkundea, eta pizkunde horretan, ezaugarrizko jartzen zara dituztela, baina bi hoitako batzean zen garbiketza, orduan oso garbizaleak ziren alor askotan, hizkuntza alorrean, gaur egun barregarri itzen zekiko gauza batzuk, telefona esateko urrutizkina ibiltzen zenean, edo egunkari esateko izparringia, edo imprenta esateko irarkola, edo asota, eta gero hartako garbizalea zuten nahi zinkeri, dantzarloan igualtxu. Eta hortik butzaka, eta lan asko eginez, oso intentzionez, askotan asmatuz, beste askotan utxe eginez, sortu zen, horrela lagun bereizten euskal dantza soltea beste lekutan egiten zanetik. Beraz, pizkundearen garai hortazari gara? Bai, hortazari gara, bai. Hortazari gara, zen deten bezala, bi momentu daude hor. Bata da, solteko dantza, noi sortzen dan, peninsula eta gehiago da, 19. mendean, 20. hasieran, eta pixkana, 30 piku urte horietan, pizkundearen eraginez, hasten da, gainera, bereizten euskal solteko dantza. Euskal bihurtzen nahi da. Berezitasunak garatzen ditulako. Bueno, José Zuzno, noiz hasi zinen gai honi buruz interesatzen, nola egin zenuen, betianik izan dezun grin hori, edo? Txikitandik izan dantzari, zeratik, plaza hortan jaia nintzalako, igandero jendez gainezka zeo, mundu guzia dantzan, eta gurean txasartzen ginen, sokan, eta horitzapen asko ditut, gero gurasoak dantzazalia ziren, ia gaztetan, bazkalduta gero beti egiten genuen dantzaldia, amari lagundu sukaldekoak jasotzen, eta antxe jartzen ginen alden badalin kantatzen eta dantzan. Ama oso dantzari hona zen. Baita ere bai, baina batez ere oso dantzari hona zen. Eta gustatu dantzan aitzea beti. Gero ere Akresala dantzari taldea sortu zen, eta antzea sartzen nintzen, dantzari, txistulari jarrin duten arte, txistulari arrazeon, eta txistulari, eta orduan dantzari izibari izan nian, baina beti gustatu zaita dantzatu de romeritan, taleko guztitan. Orduan kezka baino, txistularia nahi zen, beti, paper zarretan ere ibiltzea asko gustatu zait, eta ikusten nituen, 19. mendeko danbolinteru paperak, asko bildu nituen, eta, tankera guztitako dantzak agertzen ziren, hori kontradantzak, baltzak, roedobak, mazurkak, eta gure garitako txisturak itzuten nolako jotzen, hor zerbait gertatu zen. Zeratik, abertzaletasunak nolabait garbiketa hori intzuen, galbaitik, hauek ez euskaldunak fuera. Beste abertzaletasunak hartu zuen misio hortan, esan dezagun, izan zitu misiolari batzuk, beren konzeptua zabaltzeko. Misiolari batzuk apaizak ziren, neurrendi batean, orden aitzolen afuzilamenduren hori 75. urtea gogoratzen ari gara, egin noren saio bat hemen hori buruz bai. Apaiz asko, baina beste misiolaria zintzien, txistulariak ziren euskal musika garbiaren ordezkari.
Eta nolabait oposizioz ere, bestetan ere soinuaren kontra esan dezagun, ez? Soinuak aldiz, hori, infernuko auspua esalde famatua, eta gero beste mixolariak mendigo izalea ziren, gazte mendizaleak, herri txikitara joaten zirenak, eta erakusten zizkietenak. Hori harrigarria zen, askotan joaten ziren, Bilboko gazteak, abertzale sutsuak, eta joaten ziren Arratia Bailarako herrietara, Gorbean txango bat egin, gero atzaldean jetxi, eta haiei erakustea zeintzan benetako kultura, eta hori harrigarri xamarra bazan, haiek bertakoak euskaldun ziarako eta bilbotarrak erdaldunak, baina, holaxe gertatu zen, fenomenoa, orduan, hoien bitartez, garatuz joan zen, prozesu guzti hori, ez? Horrek, esan dizut oso interesgarria dela, eta divertigarria ikustea, bizitza zen azpilatua den, ez da? Bai, eski, dantza sueltea esate dezuna, dantza batez egiten dezunan, ematen du, dantza sinpira dozerik ez dara, horren atzetik, duzen dugunez, historia... Eta gero, beste gauza, bitxia izan zen, gerra ondoren, kontu hartu behar dugu, gerran gauza asko gertatu ziren, baina, jende asko dudan bezala bilitzala, EAJ eta karlistak segun zeintzu noski. Karlista amorratu gaizto eta anti-euskaldune bazian. Askotxo, baina bazian karlista euskaldunak, nik ez dut ditut askotxo. Eta euskaltzaleak ere bai. Euskaldun asko, baina euskaltzaleak zain beste, baina baziran. Orduan, gerra ondoren, gertatu zen, kasik koinzientzia puntu bakarra, galtzaile eta irabarren artean garran hoxe izan zela, nolabait, ohitura eta diversioen garbi zaletasunean, hortxe biltzen zian. Karlistak eta abertzaleak hortan bat zetozen. Eta orduan, horren nola beste bigarren kanpaina bat egon zen, dantza sueltuaren alde, eta dokumentu asko daude gainera, nola herriko horretorek idazten zieten udaletxe izateko, debekatu inbartzala dantza lotua eta dantza sueltuaren inbartzala, horrek izan zituen bere fenomeno bereziak, hainbaldekutan, zate baterako, bizitzari ezintzaio atakari jarri. Gazte jendeak nahi zuen lotuta, eta horren herri batzutan baiten zen, askotan egiten zen, musika banda jotzen zuen loturako, paso dobleak, eta beste, eta haien atxedenetan txistura taldeak jotzen zuen sortean. Eta horren, claro, garai hortan orduan, gazte batzuk, lotutan nahi zutenez, txitularien kontra jo, eta harrika egin, eta holako istilioak, orduan, horre ontziran, manifestazioa, bronka, izugarria, bizkarrasko ontziran horren inguruan, batzu defendatzen txisturaina, eta beste kontra, eta, potaje asko. Aipatu duzu, bat esaltea asualitia torrela, gaur zu txikitatik, gurasoak ikusita, eta gurasoekin batera, zaletasun hori hartu zenula, gaur egun nola ikusten duzu? Zuezu desagertzen ari dela, edo ohitura galtzen ari dela jendea dantzatzeko, orokorrean? Nik ez esango nuke, legia. Gauza bakoitzak bere leku hartzen du. Ezin dugu pentsatu solteko dantza izango danik punta-puntako dantza. Ez hor dago, da beste aukera bat, jendeak, gaur egun ustez oro har jendeak gutxi dantzatzen du. Eta gutxi dantzatzen du, bai bere zentzu soilean, legia, joan eta leku batera eta dantzatu, edo benetxean dantzatu, edo gutxi, baina baita zentzu zabalago batean, bizitza dantza bada, bizitza osoa, kalean ibiltzerakoan ere, ikusten danean persona dantzari bat nola dabilen, edo dantzan inoiz egiten ez duena, desberdina da. Dantza, bera, ze metafora polita dagoen Indiako leku batzutan, han esateu, sorkuntza, munduaren sorkuntza, kreazioa, zera dela, jainkoaren dantza dela. Jainkoa dantzari jarri zala, eta dantzan eginez mundua sortzen. Gu gara beraz, jainkoaren dantzaren emaitza. Oso derra. Bizita dantza da, unibersoaren, galaxia guztien dantza, oro har dantza gutxi egiten da. Oso bizitza adotatik, nahi pena matitea, gazte jendeak oro har dantza gutxi egiten du. Eta dantza egiten du... Lehen gehiago egiten zan, ez? Lehen gehiago egiten zan, ez? Bai, nik uste, gehiago egiten zala, naturalago zeratik. Horre osagai asko daude. Nahiko aztertuta dago, esate baterako, nola, personak beldurra diogune agerpen publikoari, bada liburu eder bat, egila ez dut esango, baina ensaio potolo eta ederra, el declive del hombre público. Garai batean, Grezia klasikoan agora edo plaza zan, jendea ikusten zuen agertzeko eta besteekin konpartitzeko leku aproposa.
eta hori, bueno, horrela izan da, kasi gure egunet darte gaur egun, gehiago, dana privatizatu nahi dugu, etxeko zuloan sartu, divertitzeko ere leku itxi batean, eta utzi nahi nik bestekin horre dana badu zer ikusia. Nik uste, bizitzaren kalidade sozialean galdu dugu asko, eta kalea leku arriskutsu bezala ikusten dela, eta horre badu dantzaren galera egin zer ikusia. Baina bestela, dantza solteak indarra du. Agian, ja ez doain besteko indarra hori pixkat antigualeko kontu bezala geratu da, egiten diran txapelketak. Baina gehiago da, asala, nola antolatzen diran eta pixkat berritu beharko liak, lehiaketa eta txapelketen garrantzia ezagit zematerainakoa den, neurri horretan. Oraindik asko egiten dira, eta badute publiko leial eta zale izugarri bat, Nik uste behar dutela, bueno, mintzate barniz aldaketa bat. Baina mamia badago, benetan, gauza, euskaldunak badaukagu joera bat, ez dakit, pentsatzeko, bada, kanpotik asko estaintzen gehituztelako, eta azkenean sinistu egiten dugu, gure folklorea, eta gazte jendean ikusten delako, antzai betikoak, eta, zer gertatu da, neurri handi batean, umei uzi diegu, kontu hori egiten, baina gaur egun esate baterako, nik oso gustoko ditut, beraztegiko dantzak. Ikusten baitu, gaur egun, San Juan festetan egingo dituzte, eta ziurazki, ez da izan joan, ez lo abuztuan bai, goituzte. Hango gazte lerdenak egituzten dantza hori, zein darra daukaten, eraman egiten zaitu dantza horrek. Gau, zer nolako dantza ziren, ziren dantza batzuk, bere jatorriz dira indarra erakusteko. Gazte galaiak, esaten zen gare batean, hori, eskontzeko edadean zeudenak, egiteko mogu gaur, izugarrizko indarran oinartzen dira. Ikusten baituzu dantza horiek ondo egin da, behar duten indar horrekin, sasoi horrekin egin da, hau da dantza eraman egiten hau. Ikusten baizu, ume txikiekin, baldar egin da, polita da umeak ola ikustea, bat ez egura zuentzat, noski, eta itona monentzat. Baina dantza desitxuratu egiten da. Hori gauza askotan gertatu zaigu. Zergatik izango, nire irudipena bintzat da, herrietan eta herri txikietan eta nik uste, ohitura horiek gehiago mantentzen direla, ez? Hirietan baino. Dantzaren ohitura, eta... Nik uste hortxe da, hola, kakoa, herri txikietan, gertuko harremana jendearekiko errexagoa da. Denok ezagutzen dugu, leku batzutan gorrotok ere handiagoa dira, eta erretenak eta... Honeako eta txarreako. Honeako eta txarreako. Baina plazako bizimodu naturalago hori ere errexago gertatzen da. Aldi, ziudadetan, arrisku benetakoa dago, lapur gehiago, trafiko izugarria, zarata... Inori baino gehiago izango da nik uste, ez? Horre dana baldintzatzen du harremana, persona arteko harremana nola dan. Eta dantzarako zirkitu txiki uzten da. Denbora bukatzen nahi zago bixanaka, aipatu nahi dut berri ere gure entzulei, oso interesgarria dela, aipatzen ari garen gai hau, dantza sortearen inguruko solasaldia egiten ari gera, eta ez dela bakarrik dantza kontua, hon atzetik historia zabal eta interesgarri bat dagoela, eta hori xera pixka bat mezua, ez? Zu kiroletako kasetaria. Eta nik ez dut futbolaz asko entenditzen, esango nuke ez dut dela ez entenditen. Naiz eta seme alabako sozale ditu dan, eta nahiak ere esal izan ditu dan. Baina egia da, ez alda ederragoa futbola dantza gitxan ikusten danean. Koreografia bat ikusten danean. Barzak nola jokatzen duen edo ondartzean Donostian ume txikian nola jokatzen den. Alaitasuna, ez? Metafora gisa hartu daiteke baita ere. Bai, hoixe da, dantza. Dantza, bizitzan dantzatu behar dugu. Nik uste hori, mezu hori bintzat, zabaldu behar dugula. Eta dantzak betzetik islatzen dula nola garatu den gure bizitza. Batzu ikosta egiten zaigu, dantza egitea, hori onartu behar da. Ba, benetan hasten zenean, ikusiko zu, nola merezidun. Inbiria ere ematen du, baina. Hoxe ematen da, ez da hit, txoriñoa sentitzen zea. Aidean egon da. Earki, gogora hazi berriz ere, entzulei, gaien inguruan interesatuta baldin badaude, eta zer gehiago jakin nahi dute, dozen maiatzaren 28 larun bata da, eta baita ekainaren 4 ere, Eibarren ospatuko direla Eusko Ikaskuntzak antolatutako dantza soltearen inguruko jardunaldiak, bertan gure gonbidatua bertan izango dela, berak emango du hitzaldietako bat, Jose Ignacio Ansorenak, eta berriz ere esan,
Honen inguruan interesatuta benean zaudete, eta gehiago jakine badezute, Altsasuntziaren inguruan, bere historiaren inguruan, eta bere eraginaren inguruan, mentxakazuela, aukera ezinoa, berriz esango dut, maiatzaren 28an eta ekainaren 4ean, Eibarreko, nun esan digu, Carlosek? Portalea, oso ezaguna da Portalea. Hori da. Bertan, horixe, Altsasuntziaren inguruko jardunaldiak izango direla. Eskerrik asko, Jose Ignacio Ansolena, gurekin egoteagatik, plazerra izan da. Baitan ezate. Eta, aurrengo bat arte. Hoxe. Eta entzulei ere, eskerrik asko zuen arretagatik, noski, eta gogoratu datorren astean ere, hementxe izango dela, igandean, arratsaldeko 5:00 6:00, beste gai interesgarri baten inguruan, solasaldia egiteko prest. Nahi badezue, ordu arte, ongi izan, aio!